Kristi. Jamuntxo, una zure puntua. Lana ez da bukatzen, baina neguna bai. Lanean hasteko ez nizmi, egon gauaren zai. Naiz eta batzutan lana dugun etxai. Eginta gero beki eginen dugu gai. Batzu zorioneko sortzen omen dira. Zertako bota duzu oieni begira. Egia uros naiz ni tira, tira, tira. Saiatu ta zuere bai hala izanen zira. Jamuntxo, tren batean sorlekutik urrun doan gaztea da. Bi bertsu, nahi duen neurri eta doinuan. Azken denboran bizi izan dugu, giro zinez nahasia. Aipatzen zuten ta azkenean, hurbildu zaukun krisia. Denen eganez, ziloan, sartua dugu Grezia, ta ez da aize izanen segur, hemen itea bizia. Hartakoz aize nahiago dut gaur, hemendik hartu iesia, larai, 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 larai. Hemendik hartu iesia. Gobernukoek bidea zer den, argi dute erakutsi. Zintura tinka eta gainera, zerbitzu publikoak hautsi. Joan behar dut naiz egia, ez dutan nahi ahantzi. Ama ta aita anai arrebak, gibelean ditut utzi. Jakin gabean zoin egialdetan, beharko te dudan jautsi. Larai, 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 beharko te dudan jautsi.